Xalalan, riki, Maite Franko ipuin kontalariak aurkezten du, hausen ineu naiz. Xalala, riki, dutxan dardaraka. Jakina berriz ere asmatu beharko duzue, baina horretan profesional hutsak zaretenez, bere alakoan, tak, bete-betean emango duzue. Nik esaten badizuet adibidez, piko bazulo dituen mendi txikia. Handik ateratzen omen dira haizea eta mukiak. Baldakizu, Maitia? Oso erraza da. Mukia esaten badizut, benetako mukia, Bai, zuri gustatzen zaizun mukia hainbeste ibiltzen zaren hor bildumak egiten, kolezioak. Nondik ateratzen dira? Hoixe, bete-betean eman duzu. Xudurra, izan ere, gaur kontatuko dugun ipuinaren izenburua da. Xudur ieslaria. Gianni Rodari, idazle italiarrak, idatzi zuena, orain dela 100 urte jaio zen, idazleak. Baina noski, beti bezala, badakizue, kontalariok gure modura kontatzen ditugu ipuinak. Gauza bat kendu, beste bat gehitu, mamiari eutxi, eta alik eta politen prestatu, sukaldariak egiten duten bezala, zuek ere, belarrietatik eta ahotik ere dasta dezazuen. Eta nola da hasiera, deno dakigun hori, nola da? Kukua, ipuina, hasiko da. Begiak erne, belarriak tente, mingaina atera, eta zuloan gorde. Ni kontari, eta zuek, entzule. Neska mutilok, bazen behin neska bat, oso despistatua, baina oso despistatua, bazirudien beti burua, ilargian zuela, edo agian ilargia baina urrutiago, Uranon edo Neptunon edo Plutonen batek daki, edozen modutan dena azten omen zitzaion, horregatik esaten zioten, Joana izena zeukalako, Joana, buruti Joana, edo buruti Joana, edo buruti Fana. Eta gure Joanari, Joana bai gustatzen zitzaion, baina Joana buruti Joana, hori ez zitzaion bat ere gustatzen. Edo zuzenean buruti Joana, ez da ere, badakizue izen horiek zen min egiten duten, ez da, izen ordeek eta. Eta hala ere egia da, benetan merezi zuela. Adibidez, komunera joaten bazen, eta aitak edo amak esaten bazioten, garbitu hortzak, egizu pixa. Sartu komunean eta hasiko zen, zertara etorrioten naiz ni komunera. Eta asko pentsatuta gero, gogoratuko zuen gauzetako bat, eta bat egingo zuen, biak ez. Edo galtzerdiak, galtzerdiak, erdiak galduta zituen. Ziur naiz horregatik izen hori daramatela galtzerdiek, ez da? Galtzerdiak, galtzen ditugulako beti galtzerdian erdia, ez da? Galtzen dugulako. Edo eta eskolara joaten bazen berokia jantzita, ziur eskolatik etxera iritsitakoan, gurasuek esango ziotela. Eta berokia? Ez dakit. Eskolan, dena aztu, dena galdu, baina bazen beste zerbait, gurasoek bere honetik ateratzen zituena. Eta zen, izugarria azten zitzaiola ere, garbiketa ohitura hori, garbitasun ohitura. Eskuak ez zituen inoiz garbitzen, beti zerriak eramaten zituen. Azkazalak edo eskizalak ere, luzeak, eta zikinkeriz bete eta krakaz gainezka. Eta olako piurakin, olako itxurakin, askotan, segi oraintxe bertan dutxara. Xalala, riki, xalala, riki. Hala, honelako xea zen gure Joana. Eta gauzak horrela, goiz batez, ez dakizu ez gertatu zitzaion gure Joana gaixoari. Bazuen ohitura bat, aipatu ez dizuedana. Berari ezitzaion gustatzen bat ere esan dugun bezala, buruti Joana, buruti Joana, buruti Fana, hori dena. Eta horregatik egunero altxatu orduko, ispilu horrean jarri, tantxe bere buruari esaten zion. Ni enago buruti Joana, nere burua hemen dago, nere burua ez da inora Joan.
eta dena gogoratuko dut. Gaur dena gogoratuko dut. Ai, erdia gogoratuko banu sikiera. Ai, Juana, ze desastrea zaren. Halako jatorra eta halako desastrea. Eta esaten ari ginen bezala, goiz batez. Antzi, Juan. Batik altxatu berritan. Komunera. Komuneko lanak egin. Eta gero normalean eskuak ez zituen garbitzen. Tantzi Juan ispilura, goizero bezala. Bere buruari esatera. Zure burua hemen dago Juana, zaizu inora Juan. Non alako batean, Joana konturatu zen. Sudurra falta zitzaiola. Nire sudurra, baina nonote dago nire sudurra. Burua hemen dago, bai, burua ez da Juan, baina sudurra bai. Nola liteke? Nonotziote dut. Korrika, ohean begiratu zuen. Dena ondo desegin. Azpitik ere begiratu. Armairuak eta miatu. Komunean, komuneko zulotik etzen bairoriko zinazka. Antzen komunera altxatu tapa. Han sudurraren arrastorik ez. Eskerrak. Talako batean ahots bat entzun zuen. Lalara, lalarilo, lalara, lalara. Antzi Juan zerbait plaza zeharkatzen. Ireki zuen leioa. Eta baldakizue, zer zijoan plaza zeharkatzen abesten pumpaka, boteka. Bere sudurra! Sudurra, hemen naiz, Joana, mesedez, itzu zaite zinen lekura. Mesedez, sudurtxo, bueltatu, sudurra! Ui, jendeak arraro begiratzen zion. Gosaltzen, eseri zen gosaltzera, antxe, sukaldean, han ama aita, egun non Joana, zemo zaude ondo legin alduzu. Baina Joana, sudurra falta zaizu. Non utzi duzu maitia? Oi, beti zabiltza gauza galtzen, baina sudurra galtzea ere. Ezadarri joa aita, ezadarri joa ama. Berak ies egin du, nik ez diote zer egin, Ta nik ez dut galdu. Han ikusi dut plaza zeharkatzen. Bueno, tira. Gaur larun bata da, sikiera ez duzu eskolara joan behar, ez diozu inori ezer kontatu behar. Etxean geratu eta ikusiko duzu. Aldegin duen bezala, itzuli egingo da, esan zion aitak lasaitzeko. Baina Joana ez zen lasai geratu. Neko zapuztuta eta nahiko aserra baizik. Nolakoak diren sudurrak, ze kapritxosoak, ze kutiziatxuak. Sudurraren puntane jartzen zaien egiten dute beti. Beti nahi duten guztia, gutaz astuta. Badakizue batzutan umeak nolakoak zareten, behin gauza bat gertatuko eta ja beti erabiliko duzue. Beti, niri beti gertatzen zen, beti. Gauzak horrela goiz hartan, larun bat goiz hartan, ama kirola egitera joan zen, eta aita erosketak egitera. Erosi zuen haragia, erosi barazkiak, erosi baita ere arraia. Eta arraindegian ezetz asmatu zer ikusi zuen. Antxe, legatza, antxoa, eta oilarra glu-gluren, guk ala esaten diogulako, oilarra glu-glu-glu, hiru hoien artean. Bai, Joanaren sudurra antzegoen arraien artean. Ui, aitak ezin zuen sinistu ere egin, baina, nire alabaren sudurra, nola liteke. Aizu, emango diazu, ez da, esan zion arrai saltzaileari. Arra saltzaileak, zer eman? Aizu, ni hemen ez nago ezer emateko. Saldu egingo dizut beste guztia bezala. Saldu? Baina nola salduko didazu? Nire alabaren sudurra da, eman egin beharko zenidake. Tira, Joanaren aizateagatik, merke hau utziko dizut. Merke ez, presiso, garesti ordaindu behar izan zuen. Han eraman zion, paper batean ondo bilduta Joanari. Joana, arraindegitik nator, ezetz asmatu zer erosi ditzudan. Bai, beti bezala legatza, antxoa, goiarra, glu-glu-glu, arraia. Badakizu gaina arraia txadela gustatzen. Ezpa, ireki zuen papertxoa, eta han agertu bere sudur preziatua. Aita, nire sudurra!
Bueno, garbitu beharko da, zeren ziur nahi garraiu saia daukala. Ezin dut usaidu, baina imaginatzen dut. Ondo garbitu zuen. Eta gero, bere gelan sartu, eta sudurrarekin hizketan geratu zen. Baina bukaera kontatu baino lehen, nik kalderatxo bat egingo dizuet. Eta nola iritsi ote zen, Joanaren sudurra arraindegiraino. Pausatu bideoa, eta zuen artean, asmatu historiaren jarraipena. Ze gertatu ote zen, nola iritsi ote zen, plazatik arraindegiraino eta zergatik. Playa eman duzue berriz? Oso ondo, kontatuko dizuet, benetan nolakoa den historioa. Nola den. Antxe, sudurra plaza zeharkatzen, xalala, riki, xalala, riki, dutxan darda, halako batean, ondo kalkulatu ez era, potx, zanga. Errekara erori zen Joanaren sudurra. Antzebilen, itolarrien. Eta halako batean, amu arrain, haundi batek, raus. Osorik irentxi. Jarraitu arrainean, igerian arraina, eta antxe azaldu handi gutxira arrantzale bat. Arrantzaleak amu arrai potoloura arrantzatu, saltzaileari eraman, eta nahiko garesti saldu. Eta arrai saltzaileak, aldiro egiten duten bezala, arraia garbitu, ireki, eta holaxe aurkitu zuen, Joanaren sudurra hortxe, amu arraina handi erraldoi horren barruan. Eta salgai jarri. Bueno, guain itzul gaitezen Joanaren gelara. Han utzi dugu sudurrarekin, blagan, hizketan. Han hasi zitzaion. Baina sudurra, jakin alaiteke, zergatik egin didazuri ez, Zer egin dizu panik, horrelako zer egiteko, jakin alaiteke. Eta orduan sudurra, arro, hizketan hasi zitzaion. Bazeukan ahots pixkatola berezia. Guk sudurra estalita daukagunean daukagun ahots bera. Han hasi zitzaion. Zergatik alde egin dizudan, baina zu konturatu zera nolako eskuzikinak dituzun, nolako mehatz zikinak sartzituzun ere zurtzulo garbietan, eta zinolako askazalak ematen duzu. Nizerrak tigre bat, sekulako mina egiten diazu. Eskuak espaituzu garbitzen, eta eskizalak espaituzu mozten. Berriz ere, ies egingo dizut, baina betirako. Joana harrituta gelditu zen. Horregatik ies egin ez dipa. Eskua garbitzen ez ditu dalako, eta eskizala mozten ez ditu dalako. Lasai sudurtxo, hemendik aurrera, egunero garbituko ditut. Eta, egunero moztu ez, tarteka, astean behin. Ondo da. Eta beste ezer gehitu gabe, plok. Joanaren zulo horretan egokitu zen, sudurra. Eta Joana antxe, ezer gertatu izan ez balitz bezala. Neska mutilok, ipuin egokia da garai honetarako, zenez ziur naiz, barra entzuten ari zaretela. Eskua garbitu aldituzu. Kaletik zatozten bakoitzean, ez da, guain koronavirus delako gaitzonekin, ez da. Ezin egokiagoa iruditu zait. Eta beste gauza bat ere bururatu zait. Garai honetak gertatu izan balitzaio gure Joanari, zer egingo luke sudurrak utzitako zuloa ez ikusteko. Zuek kalera ateratzen zaretenean jartzen duzuena, jartzea, hoxe, maskarilla jarriko zuen, eta inoretzen enteratu ere egingo, ziurasko, ikusten maskariak ere baditu bere alde honak, inoiz sudurrak alde egiten badizu, oso praktikua da, inorrez bai da, hortaz enteratuko. Eta egia, ala gezurra, bi begien artean, sudurra. Eta gustatu bazaizu, bi bazu, eta furra. Aio, gaurkoan ere esagutxulotik kontatu dugu, baina ziur naiz, laister batean, berriz ere liburutegian elkar ikusiko dugula. Ni desiatzen dago, falta botatzen zaituzten bat jo. Ondo izan, laister arte. Xalala, juhu.